txarra, pixkat lasai egotea eskertuko dugu zide asko. Bueno, esan bezala, ongi etorri denoi, mi eskerra zatzegatik. Bere aurkeztuko izkizuet gurekin hemen egite ditugun hiru lagunak, baina horretik baten bat despistatu edango balitze edo. 78tik 50 urtera, izenen burua darama mailinguru honek. 50 urte pasa dira 78 urte hartatik. Gure artean lehen hitz egiten ari ginela, efemeridea 50 urte honetan jarri badegu ere, hamarkada oso bat hartuko dugu pixka bat hizketa gai, eta aleginduko gara, garai hartan, dakizuen bezala, besteak beste 78ko maiatza Parisen, ez daukan mairuren sorrera, gaur taldea eta bar, Euskara Batua ere bai garai bertsukoa dira, eta saiatuko gara efemeride horri begira jartzen, bai garai ura hobeto ulertzeko eta garai hartako sorkuntza eta beste, baina baita ere, gaur egunera begira ere, orduan gertatutakoek eta orduan egindakoek, gaur egun zeu jartzen duten, eta hortik zein ondorio atera dezakegun, edo zein ondorio ez, aztertzen. Eta besterik gabe, lehenengo nire ezkerrean, Maria Xun Landa, idazlea, haur eta gazte literaturan, baina baita heldu literaturan ere, 78ko maiatz urak arek Parisen harrapatu zintuen, eta okerrez banago Festa Aldameneko gelan liburuan ere bizipen horien berri eman izan du. Bestetik, Ismael Manterola, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, artearen historia irakasten duena, eta berriako zuta begilea ere bai, eta Euskal Herriko arte garaikidean edo aditua. Eta azkenik, Belen Noronoz, irakaslea, Euskara irakaslea, Jose Anton Artzenen poesiaren lehenengo aldian eren edo azterketa egin duena doktorego tesian, eta bestetik Gazteria berria, kantagintza berria ere liburua eta ikerketa egindako. Eta azteko hori, eskerrik asko hiruroi, etortzeagatik. Eta lehenik eta behin, aitortu beharko den nik neuk 78ko garaiaz, da erduko gerta ere askorik ezak idala, eta eskertuko nizueke, zuek bai bizi duzuelako edo bai aztertu duzuelako, garai horren ezaugarri jakin bat, mugarri bat, giroaren, ñabarduraren bat aipatzea, denok pixka bat atzera egin dezagun eta jakin dezagun nondik edo zer ari garen, ez? Aztertzen edo ze girotan gertatutakoaz ari garen hizketan. Kaso, Maria Xun zuzego. Eskean gaztia ikusten zaitut, izaten den ertian, atxosarrone, pentsatuko du, zer kontatuko digun. Bai, aipatu duzu, harrapatu nindula maiatza 78 Parisen, eta hain zuzen ez da egia osoa, ze liburuaren izenburua hortikan dator. Festa Aldameneko gela, adierazi nahi zuen, hain zuzen urrian, aliatu nintzela ni Parisiera. Ara, baitu, beti festa dago onduan. Sentimendu hori izaten dugu beti berandu aliatzen gerala behar den lekura. Baina dana dela, ez dakite itzengo dugu gure artean, baina nik uste gainera 8 Parisen gertatu ziren gertakizunak matxina daura 8 astekoa, izan zela epizentro bat. Epizentroa mugimendu batekoa oso zabala. Zetorkiguna ja 60. hamarkadan, Europa eta Estatu Batuetako leku askotan, eta iraundu zuela baita ere. Eta iraupen hortan, hau da, ni gero Parisen frantsesa ikastea joan nintzen, 78an, baina han bizi nintzen 73 arte. Orduan, 70. hamarkada ere sartzen da olatu handi hortan. Orduan, lehenengo gauza nik pixkat ikusita 78 politikoki oso kritikatua eta porrota bezala jodala eta ala da, politikoki bai, nik uste eta aitortu behar zaiola, maiatza 78ko matxina dado fenomeno horri, aitortu behar zaiola iraultza soziokultural batena. Ez dakit, hor ezin da ukatu. Eta are gehiago emakumeen ikuspuntutikan behiratzen badegu.
hor nola baita esateko garai hartako Parisen emakumeak ikusi zuten nola iraultza barnean erabat astuta zeudela, bokadilloak egiteko balio zutela eta beste iraultzaileei laguntzeko moduko zerbait, baina ez zuten inungo eraginik izan, ez zioten utzi, baina ikasi zuten. Ikasi zuten eta sortu zuten beraiek, berehala, 1970 urtean MLF delako movimendu feminista frantsesa, oso potentea, eta hain zuzen ekintza, eta 78ko estilo bateko movimenduak sortuz eta ere berean kritikatuz. Baina demagun oso ezaguna izan zen 70ean Frantziako edo Pariseko emakume ezagun batzuk 353 uste izan zirela, firmatu zutela abortuaren aldeko manifestua. Eta emakume horien artean zioten Simone de Beauvoir, Jean Moreau, Giselle Halimi, profesor Burgosko abogatua, por cierto, Catherine Deneuve, hau da, izan zen boom bat, orduan hor neon, Parisen, esan edet. Movimendu feminista zea benetan, bigarren olatu bat deitze zaiona, sortu, sendotu zen, eta eragin izan zuen, zede, 74an, Simone Weil orduan ministroa zala, Parisen, onartu zen, legalizatu zen abortua, Parisen. Haigera, abortoren legalizazioaz, Parisen. Imaginatu nola geunden gu, hemen, hegoaldean nola geunden. Gero, oidan etorriko zen, baina etorriko zen transizio ondorengo 80. hamarkadan. Bueno, ez nuke gehiago etzei nahi, gero berriro hartuko dugu. Bueno, Maria Solandak bere bizipena kontatu dizkigu, eta zuek akaso, aztertu duzuen garai bati buruz hitz egingo diguzue. Zuen azterketa horretan edo zerri erreparatu diozue bereziki, zer da nabarmenduko zenuketena, edo zergatik da hain garai garrantzitsua edo esanguratsua gaur egundik begiratzeko ere. Bueno, nik azterketen bitartez, eta baita ere, Maria Sunek esan duenaren bitartez, garai oso istilutsua izan zala, garbi, egoera ere, Ego Euskal Herrian, diktadura baten barruan, guretzat imagina ezina da, bizi ez genduen garai horren, hori nolakoa izan zitekeen, ez da? Baina nik ikusi detena da, 70ko hamarkadak Euskal Herrian balio izan zula, aurretik zetorren hamarkada baten sare batzuek sendotzeko. Nik uste da 50ko hamarkadan ontziala sare pertsonalak ehuntzen, eta 70ko hamarkadan gertatu zena izan zen, sare sendoago batzuek bihar izan ziala, ez da? Artearen mundutik edo ikuspuntutik begiratuta behintzat, hala ematen du, artistak eskatzeue elkartzia adibidez, beste sare batzuek antolatzia, artearen sistema bat martxan jartzia. Kontutan izan behar deu, Gerra Zibilak artearen sistema, Euskal Herriko artearen sistema desagertarazi egin zuela, eta 50ko hamarkadan posgerran oso zaila izan zala hori berreraikitzea eta berreskuratzea, errepresio izugarri baten ondorioz. 50 hamarrak hasi zian, pixkat sare pertsonalak lotzen, artistak beraien artean ezagutzen, hitz egiten egea abanguardiari buruz, klaro, Paristik zetorrena, munduko beste toki batzuetatik zetorrenaren abanguardiari buruz hitz egiten, eta 70a da, pixkat, sistema hori finkatzen den garai bat, edo finkatzeko ahaleginak egiten dituzten garai bat. Horretik, iruditzen nahi, mugarri bat, ez? Beste esparru edo batzuetan gertatu zan bezalaxe, pentsatzen dut, hizkuntzan adibidez, batuara iristea lortu zan bezalaxe, arte munduan edo alde sortzaileen mundutik begiratuta, arte musika, arte plastikoak musika eta antzerkia eta beste mundu batzuetatik begiratuta, eta pentsatzen literaturan ere antzeko zerbait gertatuko dela, sare horiek pixkat finkatzea edo sendotzia zala helburua, ez da? Alegin zai xamarra instituzioen laguntza ez da kasunian, eta hori azpimarratu indarko genuke, esanet zala militantzi dutza, eta
pixkanaka gero komentatuko da, nola azitzen dian kolatzen instituzio edo alderdi instituzionaletan, baino kanpotik edo nahi baldin baduzue autogestiotik edo autoantolaketatik begiratutako sare bat sortzen nahi dan jendea da, ezta? Bai, bueno, ni ados nago gauza bat zela pixka bat mundu mailako mugimendu politiko-kultural hori, gerora kontrakultura ditu izan dena, eta bestea zela Euskal Herrian bizi zen egoera, ez? Frankorekin, diktadura ja onartua zen mundu, nazio artean, eta oso gara desberdina zen, adibidez, Jose Anton Artzeren lana ikertu dut, eta berak pixkat bi gauzak ezagutzeko aukera izan duzunez. Berak bespa bat hartu eta iparrerantz jo zuen, da hori izan duzen 1949an, orduan bera Europan barren ebili zen, eta aire berri horiek ezagutzeko aukera izan duzun, ez? Da gero ja, 74. urtean finkatu zen Euskal Herrian. Eta Euskal Herrian zegona zen, sare hori, berak aipatu duna Ismaelek, Oteiza atzean zegona kuiatzaile bezala niko hori irakurri dut, eta zen erresistentza kultural bat. Orduan, beti Oteizak aipatzen duna kosketan demen eta 73an, eta beti batasuna bilatzen zuen, eta bertako artisten batasuna. Eta, berak kulturfrontea bere asmoa zen arlo artistikoan egitea, universitario erligiosoan, ez? Da, ez dokamairu, arlo artistikoan zegoen beste talde bat zen, ez? Baina erresistentzia bat eta konpromesu bat. Euskal kultura, aurreko urteetan hain zapaldua izan duzen euskal kultura berreskuratzeko eta pixka defendatzeko. Eta, hartzek bere ezaugarri nik uste dut, badauzka aire kontrakultural berri horiek, berak poesia espaziala egin zuen, hasiera hartan, eta, igual hemen hain ezagunak ez zirenak, bazegon jendia olako literatura egiten, baino, eta gero batez ere konpromesua. Nik azpimarratuko nuke, herriarekiko berreskurapenean konpromesu hori. Eta sare hori, batasun sare hori. Beraz, nolabait hauek garaiaren ezaugarri zehatzak eta pixka bat oso alor desberdinak aztertu dituzue, baina bakoitzak jorratu duen edo aztertu duen, edo gertu kontsentitzen duen alor horretan, galetu nahi nizueke baita ere, lan horiek 50 urte beranduago, ez? Ea ondo sartu diren, ea ze ibilbidea egin duten, eta ea, iruditzen zaizuen ere gaur egundik, begirada proposarekin begiratzen ote diegun lan horiei, eta ez ote ditugun bihurtu, simbolo huts baizik eta, testuinguru hori ere aztertzen dugun, eta beste. Ez dakit nik, maiatza 78ko bi ondorio ikusten ditut oso garrantzitsuak biak, eta nik uste legatu bezala horiek ditugula, eta da batetik feminismoa, bigarren olatua ezagutu zala orduan, eta orain ari gara adituek diotenez hirugarren olatuaren hastapenetan, eta bestetik ekologia, bera. Horregatik berriro esango dut, porrota izan baldimazen politikoki begiratuta, utopia guztia porroteetan duten zuzen, utopiaren eraginean ikusten hori dalako, ez da tira egitea historiatik, eta gero konkretatzen danean ere, politikoki, eskubirako zuen irautza dudik gabe, baina soziokulturalki eta bai ekologia eta feminismoen benetan maiatza 78 legatua dira gaur egun ere. Oda, gure emakume askatasunaren bidean, ez gatoz zerotik, utzetik, gatoz asko aurretikan, maiatza 78 berriro hartu zen nolabaiteko olatu hori, berriro orain ikusi da hemen demagun martxoaren 8an olatu hori, baina ez hemen bakarrik berriro, eta 60. hamarkadan bezala berdin gertatu da leku diferente askoetan, Europa, Estatu Batuetan, eta maiatza 78 ere baita ere, bai Ameriketan, Amerika Latinetan eta Afrikan ere ikerketa batzukin dira, eta izan zen momentu orokor bat, nik uste lotu daitekela, momentu honetan, 50. urte horren honetan, lotu daitekela alde hortatikan oso ondo maiatza 78. Nik uste dut konkretuki gure belaunaldikoak
ez gineakela berdin izango, ura ezagutu gabe, noski. Hor eman ziren aldaketak askotakoak dira, eta bildur naiz esaten izuen lehen. Hasi eskero, botako nituzken gauzak irutuko zitzaizkizuela, 19. mendekoak edo, ez dakit oso, ez 20. mendekoak, askoz lehenagokoa, baina hala zen gure bizitza benetan 60. Egualde honetan. Ez dakit, hasiko nintzaketen, isilduko orduan hobe da. Baina demagun galtzak ez genitu jasten orduan, ez debekatu ziguten etxian demagun, ez? Edo kolegioan, edo mesetara konbertzenun honian jotapatuta. Mundu hortatikan atera ginen. Eta atera ginen, nik uste, eta arrazoi guztia duzu Ismael, oso modu kolektiboan. Hau da, nik uste gauza asko gertatu zirela azkentzinean. Ez Parisekoekin lotuta, baina Euskal Herrian hain zuzen, 78an. Hizkuntzaren batasuna, bilera, arantzasun. Borroka armatua pasatzea eta Etxebarrieta eta Pardines, Tasiaren eta gero Melito Manzanaz Agustuan, hau da pauso kualitatibo ondia. Ikastolen sorreretan, pixketetan, sendotzen dijoazte. Kooperatibismo delako hori hemendik kanpo oso ezaguna zirenak, baita ere sendotuz dijoazte. Kulturalki, izugarria, hori dana ez 78an, baina igual bueltatu nintzenea 73an edo pixkaldenago, nik orduan Euskalduna ez nintzela oraindikan. Nola ikusten nuen zen lilurarekin, adibidez, Euskal Herrian ematen zen movimendu kultural hori ez doka mairu, ez da? Ze lilurarekin eta modernitatearekin lotuz. Hau da, nik uste, 78an modernizatu ingintun sozialki eta gizon eta emakumeen arteko harremanak ere, eta modernitate hori topo inuen hemen egualdean. Eta izuzen, Arze Jose Antonio aipatu duzunean, hori da. Eta beste guztiak ere bai, izan zen, hori dena gainera, euskera eta euskal mundua kanpotikan ikusten duen batentzako. Ni pesatzen dut, ojala gaur egun, euskal kultura emango balio, hemendik kanpo dagoen bati sensazio hori, hemen zer gertatzen da, ze interesantea da, nik euskara ikasi nahiko nuke, hor sartu nahiko netzake jakiteko eta ulertzeko. Lilura handia sortzen zen, movimendu guztia, bai arte, Oteiza, Josketan dem eta baita ere kantagintzan eta... Igual, bide horretiraka, arte garaikide hori, garaiko beste tendentziekin nola egin zuen bat euskal arteak edo zein elementu aipatu nahi zen dituzke. Bai, nik uste hori zela asmoetako bat, ez? Modernitatea eta tradizioa elkartzea, movimentu abanguardista bat sortzeko, ez da? Eta nik uste dut hor, neurri batean gaur egunetik begiratuta asmatu intzala. Eta nik uste dut balantze bat inezkeo edo begirada kritiko bat bideratu ezkeo garai horretara, nik gaur egunetik nik esango nuke eusten diola, ez da? Arte mota horrek edo beste adierazpen mota batzuek behintzat. Arte plastikotik begiratuta behintzat, bai, ez? Oain txebertan dago Bilboko Arte Ederren Museoan erakusketa bat oso antzeko izenburua daukana, mai inguruenen antzeko izenburua daukana, 78tik aurrera edo horrelako zerbait. Eta hor ikusten da, 60ko hamarkadan egindako lanak interes igual gehiagi da esan behar detena, baina interesa handiena daukaten lanak horiek diala erakusketa osoen barruan, eta alde batetik triste xamarra da, baina bestaldetik egia da, indar hori ikusten dela, eta beste garai batzuetan ez dela ikusten. Orduan, ikusten dut, bai mantentzen dela, bai ondo sartu dela garai hori, eta garai horretan sortutako artelanak, ideologiak edo mila gauza, eta alde horretatik nik usten dut postu biharko ginakela ere bai, ez? Gauzak ondo sartzen dianean, hobeto. Bueno, nik ere gauza bere esango dut, bai, ez daukat zalantzarik, hori eskailetak igotzia bezala da, ez? Eta orduko
maila oso garrantzitsua izan zen, ez? Eta koinziditzen dut hori, bai, berreskurapena bai, baina baita abanguardista edo modernizatzeko gogoa, ez? Eta hori Oteizaren metafora betikoa arraunlariarena, ez? Atzera beginez, begiratuz aurrera egitea, eta denek zeukaten kutsu hori. Orain gutxi aritu nahi zeruko argiako orduko hainbat elkarrizketa irakurtzen, eta ez dakit, Urbeltzek zeukan dantza munduan ere modernizatzeko eta mezu bat transmititzeko gogua. Edo Xabier Letek ere antzerki gintzan, jarraitaldean ere klasikoak bai, baino autore modernoen aukera egiten zuen beti. Eta ez dakit, Euskara Batua eta, beti aurrera begira ari ziren haiek, ez? Nik uste dut 60. hamarkadan jarritako ondarra ezinbestekoa dela ulertzeko gaur egun daukagun kulturgintza. Eta aurrera begiratze hori, eta zer esanik ez, Txillida, Oteiza, eta beste artiza guzti hauek, ez? Baita Margolariak, Zumeta, nik uste dut denek begiratu dutela gerora kanpora. Eta gaur egun ere esango nuke euskal kulturak badaukala nahi hori aurrera begiratzeko eta pixka eta abanguardista izateko iraupen aldetik, ez? Kulturaren iraupenari begira, nik koinziditu egiten dedereiekin, hortan gai. Ipatu dugu lehen berriketan ginela kafe bueltan, neurri batean, belaunaldi oso batek, utxune handi bat erantzun zion, lehen aldiz edo behintzat garaiko abanguardekin konektatuz eta bar, eta kolpetik, talde, bai gaur taldea, bai Ezoka Amairu, eta baita, Euskara Batuaren boltan zebien jendea ere, kolpetik ezinbesteko erreferente bilakatu ziren, eta gaur egun ere, eta gaurko mainguru hau bere erakusle, erreferentetzat ditugu, eta atzo Laboaren dokumentala ikusi genuen eite baten, hainbat eta hainbat modutara gaur egun ere iristen dira oihartzun horiek, baina aipatu dugu kanonizazioaren arriskua ere baute dagoen, edo nolabait behin haiek toki hori hartuta, geroztik ez otean itzala luzea izan, gaur egun horrek ere zen horritan muga dezakeen gero datorrena. Eta gaur goizean Benito Lertxunek aipatu gauza bat, bitxia iruditu zaidana berak zion, beretzat Ezoka Amairutik gaur daño iritsian guztia Ezoka Amairu dela. Eta gaur egun dauden musikari haienek ere Ezoka Amairu direla, eta berak sumatzen duela horrekin apurtuko duen zerbaiten falta nolabait Ezoka Amairuk ere apurtu zuen moduan. Dena den zuk belen aipatzen zenean, zure ustez kanonizazioa ez dela ala, zure ikasleak esaterako ez dutelako haien berri. Bueno, bai, ez dakit, nik kanonizazio horik ez dut ikusten, bai ikusten dut, ez dakit, gora zer egiten zaiena merezi dute, edo omenaldiak, orain daukagu Laboaren urte muga, Xabier Lete hiltzela ere 8an, Jose Antonio 12an, omenaldiak jasotze dituzte, oroitzen ditugu, baina adibidez, belaunaldi gazteek alde batera utzi eta pixkat ere serki bilakatu diren hainbat abesti, txori edo eta Salvadorren eriotzian, ez dute ezagutzen. Kanta hori entzuna daukate, baina ez dakite horren atzean zer dagoen. Eta nik ez dut uste kanonizatu egin direnik. Gainera uste dut, erakutsi egin behar dugula haiek egin duten lana. Eta oroitarazi behar dugula, haiek nola borrokatu zuten, eta momentu txarrak ere pasatu zituzten, zentsurarekin, gartzelaratzeekin, errepresioarekin, eta oroitu behar dugu pixkat haiek egindako lana, baina ez dut uste kanonizazio hori badagonik, ez dut uste. Nik pixkat baiet zango nuke. Baiet, bueno. Pixkat kontra ingo nizuke, batez arte plastikoan gertatu zalako gauza bat, oso, niretzat, behintzat, kanonizatu zala Oteiza, eta Oteiza bihurtu zala, pixkat, nire ustez pertsona batez inguruko batzuek behintzat, alde formalera mugatu zuenak, eta Oteizito bete gendula pixkat Euskal Herria, ez da? Era formal batean Oteizak itezuna egin nahi zuenak, baina era teoriko hori galduta, ez da? Asmoak eta helburuak galduta, Oteizak askotan esatezun, behak itezitun trastuak ez zuela esertarako balio, beha aizala pertsona, alde horretatik eskultore bihurtzezala
tresna horien bitartez. Orduan, gaizki ulertu batzuek egon dira, batez gaina alde maskulino eta matxista batetik begiratuta, eta bihurtu da artista, euskal artista, eta batez euskal eskultore maskulino bat, indarrarekin lotuta, material batzuei lotuta, eta forma batzuei lotuta. Eta alde horretatik bai nik usten dut, ondala, Oteizaren kanonizazio bat, eta baita ere Txillidarena, ez? Eta, bueno, hori, pixkat ikusten baldin badeu, 2016ko kartela, ikusiko deu, Txillidaren kanonizazioa Donostia noaino iritsi izan, kalidade artistiko trakes baten aldetik, eta gaina, imitazio nahiko, pixkat, irrigarria edo horrelako zerbait. Nik usten bai egon dala horrelako zerbait, bai pixatzen dula gehiegi, pixatu izan dula gehiegi Oteizaren itzalak, agian berek asmoen kontra, nire ustez, baina bai egon da, eta nik usten genero aldetik begiratuta ere, iruditzezat badaudela horrelako kontu batzuek, esan edo, 78ko maiatzeko gauza batzuek, bai kanonizatu baino gehiago bihurtu ziala oso zail aldatzeko, kontutan izan gabe 78ko maiatzak zeukala barruan bere autokritika, eta hori da agian gaur egunetik berreskuratu den gauza bat, eta igual alde feminista ere etzan horren beste iritsi, batez talde hauetara, eta orduan nik usten dut hor bai gertatu zala zerbait 70ko hamarkadan baino gehiago 80koan izan daiteke, eta instituzionalizatu zanean agian arteak bai egontzean estilo ariketak edo izan daitezkenak, eta kanonizatu zutenak pertsona batzuek. Nik atzo Laboen dokumentala ikusten esaten nun, nola lehike Laboa horren gutxi kanonizatzia eta Oteiza horren beste kanonizatzia, ez? Ze pertsonalidade ezberdinak, ez? Edo zein guru ezberdinak izan zituzten hori horrela izateko, ez? Ez dakit nik botatzen dut, ez dakit Mariasun igual genero aldetik nola ikusi duzun, ze idazle aldetik ere euskal idazlea beti izan da gizona, ez? Momento oso berri bate arte, ez? Baina rapatzen gauzu momentu baikor batean, zengo dugu, izaten ditut beste momentu asko oso eskorrak, eta bai, eske idazletza aldetikan eta horrela nik sekulako aldaketa ikusten dut. Esan nahi dut bintzat, 70. hamarkadan demagun kontatua ginen euskera ezagintzen ginen emakumeak. Gainera hasi ginen Danako lania Maia Lazarekin batera Zeruko Argian, Anaitasuna, hor hasi ginen eta kontatua ginen, esan ere ja behatzekin, eta gaur egun, irutze zait, egon badago eta gainera berrikuntza handiarekin, aipatzeagatik bertsolaritza, imaginatu, bertsolaritzak eman duen giroa. Eta neurri handi batean, berriro guetatuko den maiatza 78ko irautza soziokulturalari buruz. Neska gazte horiek edo zain gazteak edo, ez dute zer ikusirik gure belaunaldiekin. Ja, esituak zeuden beste modu batean, beste ikuspuntu, gizon emakumeen harremanak ere askoz lasaiago biguinagoa ziren, naizta, ukatu gabe hor zea da hola, ez da? Borroka bat nola baita esateko sexismoren adetikan, baina eske Hai gero hitz egiten, klaro, zuko aipatzen duzu, eta Oteiza itzalo izugarria izan zuen eta dauka, ez da? Eta lauan ikusten dut beste mundu, beste arlo batian. Baina ni berriz ez dizut, baikorre ikusten dut, haizu zen, eman deran letratako edo nire mundu, ez da? Mundu letratako literarioa den irakaskintza. Leheno, astu zaitezatea irakaskintza. Irakaskintzaren aldaketa, maiatzaren hamarkada, 70. hamarkada horren ondorioz ere erabat aldatu zen. Esan edo, zuek gaztea zedate eta nik ez nuke hain zaharra izan nahi, baina besterik bentaja bat daukat. Eta ez dakit, unibertsitatean, jodezagon unibertsitatean, 78 baino lehen otabar, jendeak joaten zen, mutilak edo, mutilak gehienak, noski, gehienak, eta korbatakin.
bueno, hemen adineko batzuk ezaudete, korbata, eta zea, klase magistralak ziren, eta bat. Maiatza 78 ondoren, oidan hankaz gora jarri zen. Ni karrera ikasi nuen Parisen. 70-etik 73, filosofia hutsa izeneko, bale. Hor, urtero, irakasle tokatzen zitzaizuna, entzen zen eta esaten zuen après le mes 68, hau da, maiatza 78 ondoren, aldatu dut programa, aldatu dut ebaulaketa sistema, danak aldatzen zuten dana. Nik pasan nuen karrera guztia azterketa bat egin gabe. Eta are gehiago izango dizuet, nik hori praktikan jarri dut gero nire dozentzian. Ni azken 25 urtetan egon naiz UPU, EHU, hizkuntza eta literaturaren didaktikako sailean, hau da, nire asignatura eta zea literatura zen. Eta berdin jokatu dut, irakatsi zidaten bezala irakatsi dut. Nik ez dut esango hau dala ebaluatzeko formarik ederrena, inundikan ere, baina nahi zegoki dana, literaturari zegoki dana, nire ikuspuntutik, ze jartzea ongi, oso ongi, ez hain ongi, eta ez 7,2, 5,75, osea, behar bada hori medikuntzan oso importante izan da berizteko kiste eta tumore baten arteko, baina literaturen, eta nik oidan erakutsi zidaten horrela. Eta ere gehiago esango dut, gero, etorri Euskal Herrira, bizitzen hasi hemen ikastola sortu berrietan, eta erabat aldatu izen pedagogia. Orduan, ikastetxetan erabiltzen zen pedagogia zeukan zer ikusirik ikastoletako-ekin. Ikastolak hornitu ziren, batez ere, Kataluniako esperientzia Rosa Sensat, Frenet, en fin, beste erabat irautzaile izan zen. Eta oidan azetorren pixkat esateko gaur egun baikorren eukala. Eta orduan, zuk esaten duzun guzti horri, igual ez daukat nik ere izpide zeari, baina badaukat, arlo askotatikan, sensazioa, 60. hamarkada hura ere oso garrantzitsua izan zala gure bizitza, gure gizartean, eta neurri handi batean eta oidan ere kezka irauntzen du. Igual beste neurri batean ez. Gure urtiak ez dira alperrikan pasa, egoera sozioekonomika erabat aldatu da, globalizazioa, emigrazioa, egoera prekaridaden lanean, en fin, beste gauza aldatu dira, ja ulertu ezinak direna pixkat beste belonaldiko batentzako, baina oroar eta zenbait gauzak eta konkretuki nire bizitzari dagozkidanak. Eta literaturala eta letrak esaten dizut gaur egun, eske hemen Durangon ikus ditzakezu autore gazteak, bueno, gazteak, ez egin gazteak, emakume feminizatu da, eta oroar, eta izinduko naiz, nik uste normalizazioko bidean gaudela. Normalizazioa esan nahi du, azkenian antzeko parezido, gure nazioartekoen giroan, ari geralaia, literatura espandi dago feminizatua, espandi. Zer nahi dut? Eta anormala zenan zen lehenagokoa. Anormala bestiak ginen, orduan ginen. Ez doka mairun ere, Lourdes iriendo, zen edete, pues igual, ari gara normalizatzen bertsolaritza, igual orduan zera normala, eta oain nahi da normalizatzen. Bai, ni ere baikorra naiz, baina esan dut, batez, nik ez dezaten gaur egun kanonizatuta daudenik, baina bai, momento batzuetan kanonizatuta egon diala, alrebez, gaur egun nik ustean dut galdu deuna da kanonizazio hori eta honea, eta gaur egun nik ustean dut ez daudela kanonizatuta izen horiek edo asko kritikatu izan dira alde zentzu honetik eta nik ustean dut ondo guazela alde horretatik, baina bai momento batzuetan pixkat kanonizatu ginuzela izen batzuek, pertsona batzuek, eta horrei buelta eman dileu eta asmatu deu, eta hobeto. Beste ari bat hiltzeagatik, garai hartan ere bisa kontatu guzuenaren arabera, elkartu ziren elementu asko nolabait egin zutenak, ideia berriak sortzea, proiektu berriak nolabait utxuneak zauden tokian utxune horiek betetzeko grina, proiektu asko ere taldeak osatzeko premia hori zauden gabezei erantzuteko eta beste.
Eta askotan agian garai hori biratzen digunean, nostalgia puntu batekin eta bar, gerta daiteke, behin ja bide hori urratu ondoren, baina ez dela horren romantikoa sortzea, ez dela horren romantikoa talde horiek sortzea, baina hala ere zuek zenioten, ez dagoela zentzu askorik, ez doka mailu berri, ez da horrelako kontu ez hitz egiteak, garaia oso bestelakoa delako, eta ez duela uste, gaur egun halako fenomeno bat gertatzeko baldintzak edo halako apurketa bat, halako haustura bat emateko eta proiektu berriz goitik bera, ibilbide bat, kultura baten ibilbidea goitik bera lotuko duten haustura horiek emateko ingururik edo ez dutela antzematen, edo, batetu nahi, zuetea antzematen ote duzuen horren sintomaik. Ez dakit. Ez dakit, lehen aipatu dugu, ondarra edo garrantzia eta zalantzari gabe testuingura erabat aldatu da, ez? Gaur egungo ez dakit testuingura neokapitalista edo gauza asko gertatzen ari diren mundu mailan, da ondar horrek hor jarraitzen du gure kulturan, ez? Beste forma batzuk hartuko ditu, lehen aritu naiz pentsatzen, ez? Orduan, ez dokamairuk edo egiten zuen protesta abestia. Ez, munduan zeuden injustizien kontra eta beti mezu horren bila aritu ziran, ez? Eta transmititu eta herriak egarria zeukan eta berak ezin esantzuna, kantariek hartzen zuten herriaren ahotsa eta gaur egun olakorik ez dago, ez? Baina hain nintzen pentsatzen, ea gaur egun protesta abestitzat ardaiteken zeo zer egongo dela, ez? Badago noski kantu komertziala edo, ez? Baina nik uste du baita ere badaudela letrak edo zenbait kantari, mezu ideologia bat transmititzen saiatzen ari direnak zen mundu mailan, gaur egun ere gauza asko gertatzen ariela pentsatzen dut. Jarraitzen dute gerrak, immigranten arazo hor dago, ez dakit gertatzen nahi dira gauzak, eta nik uste dut oraindik ere horiek transmititu nahi izaten dirala, ez, artisten aldetikan. Modu desberdinan, testuguro erabat desberdinan, baina bai hor ere jarraitzen du hildo batek nola baita ez dakit. Bai, nik edala pentsatzen dut, ezin diala konparatu bi garaiak, oso zaila da guk imaginatzea diktadura bat zer dan eta zentsura zertzan eta mila gauza errepresioa zertzan, ez? Oentxe bertan salgai dago hemen Durangon estado de excepción 78, ez? Zanet, guretzat hori zaila da imaginatzea, guk ezin deun lan egin horrela, ez? Beste testu inguru da, beste... Eta alde horretatik nik pixkat lehen horrek arrisku horretaz hartu nahi nun jendia, ez? Nostalgia horretaz, ez? Ez ematen du, ura izan txala ez dakiz zer, eta, ura izan txan tokatu zana, baina gaur egun tokatzezaku beste gauza bat, eta igual gure garaira egokitu behar deu, eta nik usten dut sormen lanak egokitzen diala gaina, eta oso ondo egokitzen nahi gehala, nire baikor naiz alde horretatik, nik usten dut oso sormen produkzio euskal munduan oso ona dakaula, bai arte plastikoen aldetik, bai literatura aldetik, bai musika aldetik, bertsolaritza aldetik, nik uste dut maila gora indula, eta alde horretatik nik enuke nostalgia hondik eokiko, ez? Horregatik nik arrisku horiek, kanonizazio horiek, ez? Bai, Oteizak bai egin txula, eta, bai, Oteizak ingozun tokatu zitzakolako ura, baina gaur egun guri tokatzezaku beste zerbaititia, eta igual garaiak aldatu dira, adibidez, asko aipatzen da elkartzia, ez? Eta, garaiarek asmatuzun elkartzia modu batea, eta gaur egun, jendeak nahi baldin badu elkartzen da beste gauza batzuetako, eta agian elkarketa hori izango da virtuala, edo interneten bitartez, edo crowdfundingen bitartez, ez dakit oso ondo nola. Baina nik usten dut nostalgia horretan ere ezin deula eroi, ez? Eta nik usten dut gaur egun dakaunakin, ez gaudela horren gaizki. Zagin Maria Sontzera gehitu nahi duzun, bestela igual galdera tarterik ezakego. Beitu, orain nahiko eskorra, entzitzen nahi. No, diot, bai, ez dugu idealizateko garaiura, inondikan ere, baina nik uste gaur egun beste aro batean sartu gerala.
zaila egiten zait orain laburtzea, zergaitik deitzen diodan aroa, baina aldaketak oso sakonak gertatu dira, globalizazioa demagun era digitalean sartu gerala. Osea, gure eskemak, ordura artekoak ez digute ezertarako balio, baina esperientzia ere hor dago. Eta hor, orduan bizi ginen batzuk ere hemen gaude. Eta pensionisten borrokak ikusi, eta pensionista horiek, ziur asko, belaunaldi hortakoa dira, 60. hamarkadakoak. Eta berriz, garaiak oso ilunak dira gaur egun. Aipatu duzun estado de excepción hori, ni orduan gaztetxo nintzen, eta goatzen naiz oso ondo. Baina zen edet, nik uste ilunago dela gaur egungoa, ordukoa baino. Ze batez ere, Espainian edo egualde honetan eta genik egun, diktadura bat zeon, diktadura horren kontra, eta denok bat gentua zen. Antifrakistak ginen, ja denok. Eta gaur berriz, etxaia diktadorea zehatu da izugarria, edatu da nun nahi. Osea, ikusita gainera, azken urte honetan eman diren eskubide aldeko mogimenduak bai itzela dira, nire ikeragarriak. Horren kontra edo nostalgia ez dute epatuko, maiatza 78rekiko beste mundu bat da. Netzako da, ez dakit, beste mundu bat. Bukatu zen mundu bat, erreui handi batean. Baina mantentzen dugunok, bizirik gauden bentsat, olako ideal batzuk, edo etikako punto batzuk ere, etikako gauzak, ikusteko edo juzgatzeko modu bat, behar badago gaur egungo gazteak ez dutenak, ez? Ulertzen behar badago ezituak izan ginen baloretan gaur egun ez daude, eta gero egoera objetiboki behiratuta batetik munduan ematen dira migrazioak, horrekiko konportamentuak nazio zean garatuena, ikusita neoliberalismoa, ze garai hortan ere ez dugu astu behar, ekialdekoa zehola, ekialdeko mundua, alternatiba bat, hipotetikoa, gure imaginario kolektiboan ere bazion alternatiba. Horien ez dago ezer. Nik uste oso garai ilunetan gaudela. Eta Euskal Herrian berbada, gauza hon asko gaipatu ditugu eta baikorra izan naiteke, baina beste oroar ikusita nostalgiarik ez, baina ere berean erabat kontzientzia bat gaur egun ere, edo ala irutze zein nahi, igual ez gerala behar dan bezain kontziente ze garai ilunetan bizi geran. Horregatik eskorra ditzen diren helburuari, baina ala ikusten dut. Haien esako nuke, interesgarria baiterezuk feminismoa ipatu zein dezun ekarpena, ziur asko gaur egun nonbait baldin badago taldeak eratzeko eta proiektuak garai horrekin konpara daiteken sendotasunarekin, sortzeko grina eta bultzada kaso feminismotik izango erako. Pentsatzen dut igual analisi hori ni baino beto egiteko norbait izango dela publikoan, edo beste konturen bat gehitzeko prest dagoen norbait ere bai. Ez dakit inork galderarik egin nahiko luken, aberastu nahi luken entzun dugun hau beste gogoetaren batekin. Eskertu guen izuek, Bai, Gaur egungo globalizazioa eta hori dana kontun hartuta, da ez dok amairu da izan movimiento kulturala eta hori dana ikusitxe, zuek uste gaur egunin beste movimiento kultural bat posible dela, kanpoko kulturen eragin eta hori dana azkenin uka ezin da hori kontun hartuta. Nik ez diat helduko, zuetak Ez dakit pentsatzen. Segun eta nola ulertzen dan hori, nertzat bintzat. Esan nahi duzu, ez dok amairu eta hauek bezalako movimentu kultural bat edo horrelako zerbait posible ote dan gaur egun, hori da galdera. Esan nahi, are haien antzeko zehoz edo? Nik uste badaudela. Beste formato batzuetan, baina badaudela. Nik ere ez dakit, uste dut Mariasunek epatu dituen iluntasun,
neoliberalismoaren iluntasun horien aurrean, badaudela beste erreakzionatzeko modu batzuk, ez? Eta ez dakit, agian ez gara hain kontrakulturalak, baina badaukagu konpromesu bat gure kulturarekin, eta nik uste dut oraindik ere militante bagerela, ez? Ez dakit, nik Euskaraldia ikusten dut, ez? Adibidez, Euskaraldia eta zer nolako harrera izan duen horrelako ekimen batek. Eta ez dakit, nik itxaropena badaukat, ez dakit beste modu batean, bai, mugimendu kulturala bai, ez dakit hain kontrakulturalak, baina bai badago aldarrikatzeko nahi hori oraindik nik uste dut zenbait egoeren aurrean. Modu desberdinean, baina bai. Ni lotuko nuke aipatu duzun hori edo aipatzen ari zidatena global termino horrekin, ez da nola lotu globalizazioaren alde honak ze egon badaude, gure kulturarekiko eta gure... Eta lokalismo horrekin, ez da? Helburua gaur egun aipatzen da egitea globalki, globaltasun, baina apustua eta desafio ere hor dago nola mantendu guria edo, eta era berean irikita, irikita gaude derrigorrez, gure gazteak diko ez de kanpora lanea, eta da otra ziego bat, pentsezin jazala orain dela 50 urte, demagun, Eta enpresak ere duten harremanak mundu guztiarekin, eta eraginak, hor gertatzen da Trumpek esaten duena eragina du gure banketxetan, demagun, de repente galtzen duzu dirua, da izugarria alde hortatik, baina era berean lokalitate bakoitzaren nortasunare hor dago, eta hor nik uste desafio bat dala gaur egun lokal dezen zaiona, ez da? Baina behar dugu igual gure desberdintasunari heldu, ez? Globalizazio hortan ez galtzeko, guriari helduta desberdindu. Eta bakoitzak edo unezuneko momentuan erabili ikusi zertan datza hori, ez da? Teorizatzen dana da erresa, baina gero konkretuki, bai musikan, bai artean, zeigera, elkarri kopiatzen. Horretzen, asko saltzen dana liburua, musika hori, zer ez alda kopia bat, ez dakizerrena. Azkenien non dago gure originaltasun apur hori, gramo txiki bat, besterik ez da izango. Baina non dago, en fin, nik uste galdera asko sortzen direla horren inguruan. Horrein lotuta igual pixka galdera bat ere nahi nizueke. Aipatu dugu ez, globalizazioaren eragina guzti hortan, eta ziur asko globalizazio orain askoz nabarmenagoa da, noskitu gara hartan baino, ezago alderatzerik. Baina gala ere, aipatu ditugun sortzaile hauek, bai musika gintzan, bai artean, neurre handi batean, kanpoan egiten zen ura ikasi eta zertu eta hortik ekarri zuten, Euskal Herria. Eta galdera da, hori gaur egungo testuinguru baten egingo balitza da, mundu guztia eskura daukagun momentuan, mundu guztian gertatzen dena eta egiten dena, ikusten dugu momentu batean, hori Euskaraz eta Euskal Herrian egingo balitz, hainbesteko eragina eta babesa izango luke hau da. Ezagutu izan balu, orduko Euskal Herriko bataz besteko jendeak, munduan egiten den hori, hainbesteko balitzak ekarpena, edo hain justu ez ezagutza horrek egiten du haien ekarpena esanguratsua, ez baita gauza bera, aurretik ere entzuten dezun gauza bat zure hizkuntzan entzutea, edo globalizaziorik ez dagoen testuinguru batean lehen aldiz entzutea alako zerbait, eta gainera euskaraz, eta hor aipatzen zenun lilura hori, eta bar, kasu hortan, beste ari bada, juntzait ego eta urruti xamar, baina ekartzen dezuen pixkat durrera. Nik ondo ulertu bat dizu eta azkenean egiten duzu galderaia originaltasuna existitzen den. Eta ere gehiago mundu honetan. Ez da txantxetako galdera, Originaltasuna edo guk ere gure esentzia santu, Oteizaren bidetik esentzia gure izakera, gaur egun hori nola, zertan datza. Ze azkenean gaude, erabat, harremanetan eta interneten, txeske egoera erabat aldatu da. Osea, noraino badegun zerbait propioa, propio hori noraino dan, edo saltzen dan propio bezala baina ez da. En fin,
nik ulertu dizut, Ezkenian da galdera filosofikoa, Igual pixat zehatzago izan da, neurri batean, sormentalde hauetan zuen pertsonetako askok izan zuten kontaktuak aso kanpoan beste realdatzen egiten zenarekin, eta horrek eman ziren, beste aitzaki bat, beste begirada bat, gero ekarri zutena eta uztartu zutena euskal tradizioarekin eta bertako partikulartasunarekin. Baina ziur asko gaur egun hori egitea ez da orduan bezain esanguratsua Euskal Herrian dagoenak mundu osoan egiten dena ikusten duelako. Ez duelako behar behizta inor estatu batuetara joatea han egiten dena kontatzeko egunero telebistan kontatzen dituelako hori. Eta orduan pixka bat hori galdetu nahi nuen, iruditzen zaizuen. Ez ezagutza hau da, kasu konkretu hortan globalizazio falta faktore garrantzitsua izan dutezan haien ekarpena horren esanguratsua izateko. Nik uste modernitatea ekartzia beharrezkoa zen, gaur egun ez da beharrezkoa modernitatea hemen sortzen da, orduan, eta ekartzen dana, ez da ekarri behar, ja esautzen da, orduan, nik uste zeharo ezberdina dela egoera, orduan, zaila da galdera horrei erantzutia, horreatik izan zuen arrakasta harek, horreatik ere bai, baina gaur egun horrek ezin du arrakastaren formula izan, ze zinezkoa da. Nire ustez bintzat, ez da. Imposiblia da gaur egun modernitatea ez ezagutzia, eta modernitatea bertan sortzen da. Orduan, nik horrela ikusten dut. Zure galderari utziz berriro, erantzun bakarra sortzen zaidana barrutik gainera da, azkenian zer dugu propioerena, bestela momentu enten ez dut ikusten benetan, hainbeste da gure eragina dugun beste mundu guztietako lekutetik eta guria, azkenian galdetzen duen buruari eta erantzun bakarra da hizkuntza. Hizkuntza. Euskara. Eta ez daki zer, baina horri helduta. Ez daki zer gramo zea propio eman dezakegun, edo bestia behiratuko diguten, azkenean zergatik egin behar digute kasu bestiak. Total, hobetu egiten dute Frantzian, Italian, berdin edo zeinlekutan, edo Afrikan. Azkenean zein da gu egiten gaituna eta mantendu dezakeguna propio apur hori, nahiz da eragina izan beste hizkuntzetatik ere, hori da beste gauza bat, ni ez naiz alde horretik amatere purista. Bai, mestizajea egon dedila, baina azkenean hizkuntzetan nire erantzun bakarra. Euskara. Neria, Nik noski, eta hizkuntza guztiek daukate bere mundun ikuskera, ez? Oteizak ere bere etimologia horiekin hori komentatzen zuen, ez? Islatzen, hainbat hitz aztertzen zituen, izarra, ez dakiz, eta horrek ematen zula munduaren ikuskera bat, eta erabat ados, hori da, abertzaletasun berriaren oinarrietako bat, txillardegi eta guztiek, hizkuntza gunean erdian jarri zuten, ez? Eta horrek bai gure kultura ez zuen zentzurik izango, euskal kultura euskara delako, ez? Eta hori dugu desberdin, eta hori dugu original, eta hortik abiatuta, ez da egit. Gustut badagoela beste galdera, baina hala ere nahiko dizuke Ismael ere hitza eman, ze hizkuntzaz ari gara, eta hitza tartean dagoenean errazagoa da, baina zer gertatzen da arte hori arte garaikidean ere mura dara magunean. Bai, hori betiko arazoa da, hizkuntzari gabeko artiak, horrek ez du existitzen hizkuntzari badake arte horiek, dudik gabe, baina egia da ere bai, arte plastikotan ez dela bihar beharrezko hizkuntza, horretik lortu dugu homologazio internazional bat, beste tokitan egiten danaren antzekoa. Gertatzena da, Euskal Herrian dagoen berezitasuna da, maila handikoa dela, eta maila handikoa izate horrek esan nahi du, asmatu dela bertako egoera soziokultural eta politiko batei erantzutia, eta beste toki batzuetan ez horren beste. Orduan, horrek ematen du arte askotan artien arrakasta, ez da? Hau da, gizarte batekin lotuta dijoan gauza bat, ez? Ingo bagenu, hemen Madriden iten dana, orduan, eluke balio handik izango.
baina iten baldin badeu zerbait ezberdina eta ezberdintasun horrek ematen baldin badio kalitate plus bat, horreatik da interesgarria ameniten dana, horreatik interesantzen zaie munduan ameniten dana. Zedaka berezitasun plus bat. Eta berezitasun hori etorriko da egoera sozio-politiko-kultural batetik eta tartean euskara mantentziak adibidez emango dio plus hori, beste toki batzuetan, igual burruka horretan ez diana sartu, ez du, ez da pentsatu ere egin, ez? Eta hori dudik gabe transmisio batetik dator, eta 60ko hamarkadatik datorren transmisio batetik dator. Transmisio hori ez da eten, eta oraindik gaur egun hemen lan egiten duten artistak, hemen lan egiten duten artistak dira. Ez dia, naiz eta Nueva Yorken egon, eta naiz eta Nueva Yorketik bueltan etorri. Hemen lan egiten duen artistak dira, horrek emango lioke berezitasun hori. Beraz, hizkuntza hutsetik arago ere egon daitezke berezitasunak. Omen zegoen galdera bat, igual horrekin ja bukatuko dugu, baina... Hizkuntzaren inguruan zer gauzei begira egin zienan beste gauza eta hizkuntzari zen olako indarra ematen zekon. Eta gaur egun badirudi kanpora begiratzeko hizkuntzak ez dugikola balio. Eta orduan berriz hizkuntzak izan balio bat kanporako gauzakin inspiratuta egiteko. Gaur egun nola ikusten ez duen, baina ia pixkat erantzun ez duen. Ea hizkuntzak mugatzen duen neurri batean kanpora begira. Zure kasuan, Mariasun, esaterako, itzulia izan zaraz. Euskara sortze ez da traba izan gero hori beste toki batzu eta eramateko. Gaztelera beti tartian, bidean, ez dugu astu behar. Ez beti, ez beti. Baina ezke zure galdera nire bintzat ez dizut ondo ulertu, baina behar bada gehiago ari zinen pensatzen arteaz edo... Eman zan, Euskal Gintzan, sakulako indarra egon zan eta sortu zen gauza berriak eta esan duzu bezala metodologiak irakaskuntzan aldatu ziren eta jendeak euskara zaiteko indar bat zuen. Badirudi orain indar hori galdu indala, erabiltzeko, hitz egiteko, ikasteko. Eta lehenago etzan laneako behar eta orduan jendeak ikasten zuen, hori ere artea izango da, ez? Euskaraz ikasi eta egin, nahi dolako eta norberaren onerurarako lehenago eta behin bilatuiz, besteakin eta iniz. Orain ez da hori gertatzen. Nola ikusten ez duen, artearen inguruko movimentu edo indarrakin, dauden gaur egun ikusten dituzuen indar horiekin, hizkuntza nola ikusten ez duen. Zergatik gehatzen da atzera edo zergatik aldatu da ordungo indar hori guain zergatik ez dauke. Nola ikusten ez duen, Ismael esaten ez du badela proiektua gaur egun eta badaudela egoerak arte egoera positiboak eta ados. Baina hizkuntza ez alda pixkat geratu hortik atzera. Ez alda pixkat galdu lotura hori artearekin lehen zeuken guain. Ikusten dut bi aldeta ikusi daitekela gauza. Ez da esan gu behitzen baldin badeu garai harta, ote izaketzekin euskeraz. Eta gaur egun behitzen baldin badeu, ja artista plastiko gehien eta ezaunenak Euskal Herrian badakile euskera. Eta orduan, ez dakit, segunetan nola behiratzen den, danetik egon daitezke loturak zeuden bere garaian, eta gaur egun ez daude horrenbesteko loturak, ez dakit nola nik segunetan undi behitzen da, ez? Ez dakit, nik garai hartan zeuden loturak ere auskalo nolakoak zian. Ez dakit idealizazio punto bat ez dakaun horrekin ere, ez dakit, pixkat. Ze garai hartan, jende asko etzan euskalduna eta gaur egun gehiago da euskalduna, ez? Ez dakit, nik hor ere duda egiten dut, ez? Atzea gelditu ote dan hizkuntza edo ez dakit. Dudik gabe prestigio hori asko ze handillo zan bere garai hartan.
gaur egun prestigio hori igual galdu dela, osea, garrantzi hori etzaiolako ematen hizkuntzari, baina bestaldetik irabazi deu hiztun aldetik, ez? Takit, hor. Ez dakit, nik uste dut gure lorpen edo giza lorpenetan edo badaudela momentu batzu non azeleratu iten den, azeleratu, eta beste batzutan lautu, meseta bihurtu, ematen du atzerapena, baina ez da. Nik uste, personalki nik uste, 60. hamarkada oroar izan zala olatu arlo askotatik anbairatuta emakumena, hizkuntza, aipatu ditugun alde, eta behar bada hizkuntza, euskera, ari zera ez da euskera. Euskera nire ikuspunturako, bizitzen nahi da olako ez atzerapena, ez naiz osatzen esatea, zeren ez naiz aditua horretan, baina olako itxurez lautada, ahul bat lautada moduko zerbait, non ez da somatzen leno, garai batean izan ziren indarrak gogo eta zea. Hori da pizkat zuk esan nahi zen hona, ez da? Bueno, edo ulertu dizut. Bueno, oso ondo ulertzen. Baina nik uste dut behar bada gerta daiteke prezio hori ordaindu beharra edatu dalako, hizkuntza edatu dalako, ez bezain guneko genuke bezain beste, baina edapena irabaziolako agian da prezio bat, eta beste nire kezka, benetako kezka da, ia hizkuntz euskara horren inguruan zer mundua, zer behikulatzen dugu, zer komunikatzen dugu besteari. Zer komunikatzeko, bideratzeko, azkenean Hongkongen bideratzen den bideo joku baten idea bera, pues igual berdin du euskara, inglesa. Osea, nire kezka, nirea propioa, Ez den beste euskararen edapena, erabilpena bai, igual, baina edapena baizik eta gero hor barruan zer mundu, guria edo nun gelditu da azkenean aipatzen genuen originaltasun puntu hori, ez da, euskaldun aportazio minimo hori zen izan daiteke, hori bai iruditzen zaik eskagarria. Ez dakit jarretzen dira arpegi garen gatik. Hori, ia deno gaude, hola nola, buruak danako globalizazioak eta deno dira antzekoak eta denok ikusten dugu telebistan serie berdinak eta denok eta azkenean hizkuntza bai mantendu, baina zer behikulatzeko, zer, eta hor ez doka mairuren garaian edo jode ezagun askoz garbiago zegoen hori. Baina hori da, komentatu duguna askotan, ez? Egitura edo ingurunea erabat ezberdina zen. Ez doka mairuen garaian zetorren debeku bat zen, ez ofiziala, baina bai hortzeon debekua eta galera, eta orduan heldu egin behar zitzaion, berritu soineko berria jarri eta garatu egin beharra zeon. Nik ezakit ahuldade bat den, hizkuntzari eusteko modua pentsatzen dut izanen dela garai berrietara egokitu orduan egintzen bezala, ez? Zahar itxura hura kendu, berrikuntza bat eman, estandarizatu, eta aurrera bota, eta horren ere heldu behar dugu, ze mezu, zer iragartzen, ze transmititzen duen euskarak, ezakit inguruan daukagun guztia, ez? Kezka bat da, kezka, Ezakit hori ahuldade bat den edo egokitu egin beharko zaio garai berrietara ere euskara. Hizkuntzak euskarak, bezain, ez du ezagutu inoiz bere historia, gaur egun ezagutzen dugun egoera, soziolinguistikoa. Imaginatu hiztegintza, itzupengintza, inoiz, ez dugu guk euk ere euskaldundu ginenak 70 hamarkada hartan eta ezkin nuke pentsatuko ere, olako maila hartuko zuenik. Hizkuntza bezala, hizkuntza, baina azkenean gero pentsatzen duzu, hau dana, hau poderioa da, ez da? Baina, zer transmititzeko, zer behikulatuko dugu hizkuntza gaur egun, gure buruak eta gure, hitz peligrosoa da, baina anima, berdina baldima da
bueno, berdina edo saltza berdinean baldima gaude lehen munduan behintzat. Hori da nire kezka. Baina hizkuntza, nik uste? Inoiz ez dugu ezagutu gaur egun daukagun aukerak eta gehiago interneten. Orain egun hauetan zegoen aukera hori modela edo programa berria itzultzeko, bueno, berdin du, da, salto. Gezurra dirudi 50 urte bakarrik pasa direni. Hala irutzen zain, Laizter pixanak abukatu beharko dugu, baina, bueno, abukatu horretik garaik galdera batek nahi omendu. Entzuten da? Zaude, ez da entzuten, edo bai? Bai. Bota. Ez, bueno, mil esker. Nik uste gauza asko esan dituzuela eta oso zaila da. Garai ura gaurko unetara ekartzea hola bi hitzetan. Nik azpimarratu nahi nuke, Belenek aipatu du ongi, erresistentzia. Baina nik uste dut hori baino lehentxago dagoela bizinaia. Noski bizinaia inguruan aurkitzen baldin baduzu debekua, ezintasuna, zapalkuntza eta bar, hor resistentzi bat. Baina nik positiboan azpimarratuko nuke gaurko egunera ekartzeko moduko balore bat da konstruktibismoa. Hain zuzen, arte plastikoetan, garaiaietan nik uste bizitu genuela gauza berriak eta bide berriak jorratzearen grina eta pasioa eta gogua. Noski, aurkitzen genuen egoera, baina hori zen, eta nik uste hori dela naia, egin naia, sortu naia, bizi naia, egin naia. Horrekin batera lotua kolaz. Kolaz, Ismaelek ni baino bekidaki eta kolazarena alegia anartean zeuden indarrean paradigmak eta kategoriak, eta bai genero kontuan, bai euskaldun, fededun eta beste gainerako guziak eta oso klitxe zirenak, hoi denak hautsi bezain bat josi eta sortu beste zerbait. Orduan, hausturarekin batela, hautsi behar baitzen, biztan da, baina hautsi jostura egiteko eta sortzeko, ez? Beste gauza berri bat sortzeko. Eta hor, gakoa da, aipatu duzue, naiz eta bai kanonizazioaren arriskoa, Ismaelek ondia aipatu duen bezala, berbada inun gertatu baldin bada plastikan gertatu da gehiago, ez literaturan, eta ez hainbeste, literaturan zertxo bait, eta ez kantagintzan. Baina Oteizak ekarritakoa, hain zuzen Oteizak periplo amerikarra egin ondoren, Brasileti batez ere neokonkretistak eta hutsaren kontzeptua eta hori dena, eta gero poesia abangoardista txilekoa eta batez ere eta hori dena, ekarri zuen beste begirada bat. Orduan, bat-batean ekartzen duzu begi garaikide bat, zeinaren bitartez ikusten duzun bersolaritza beste modu batez, asko zen modernoagoa. Eta pastorala ikusten duzu Antonin Artaud edo Bertolt Brecht, eta ikusten duzu Oteizaren erdiegia, erdi mito, sortzen duen begirada berri bat. Eta horrek, akonplejatuta zegoen herri batean, gizarte batean, sekulako sustada izan zen, sustada ikaragarria izan zen. Eta bestetik, aipatu, bere garaian, kantagintzan adibidez, Estokamairo aipatu da, eta kantatzen zen gure bidegalduak, edo goizuetan, edo aikamutil, edo beste zein kanta herrikoia, baina gaurko eguneko moldetara ekarria, baina baita ere kantatzen zen ez kanta beltza, Detroitko Vietnamgo gerlaren kontra, eta bar, mementu berian, hori da beste gako bat ene ustez, eta zen oso sustraituak, baina oso irikiak. Eta Mariasunek esaten du, egia da, mundua erabat aldatu da, zer transmititzen dugu gaur egun eta gaur eguneko hizkuntzaren bitartez naiz eta erabilera aldetik, kilikolo ibili, baina soziolinguistikoki egia da, garapen ikaragarria dela, zer transmititzen dugu, honen aurretik aurkeztu dugu Sarriren azken liburua. Eta aurkezpenan egon da kubatar kantari bat, Ander Lipusekin batera, Dana Moio. Eta Dana Moia kantatu du euskaraz Sarriren poema bat. Nun esaten du nire kultura,
baina nire kulturan sartzen baldin bada bestearen kultura asko zobe. Nire hizkuntza beste hizkuntzak sartzen badire asko zobe. Nire mundua ederra da, baina nire munduan sartzen badire besteen munduak asko zobe. Ara non, mundu esplizituan gaur, 70ko hamarkadan ez bezala, garaia desberdina zirelako, baina Detroit, Vietnam, Goizueta eta Urtsuako kanta edo dena delakoa, modu esplizituan gaur egun gure literaturaren bitartez adierazten dira. Eta nik uste mara esun, hor dago, pixka bat, Ismaelek esan duenarekin lotuta, nik uste eskaintza kulturala gaur egun eta gaur eguneko munduari begira gauza oso onak daude, bai plastikan, bai literaturan, bai kantagintzan, oso onak. Antolatzeko modua desberdina da, egoera soziopolitiko-ekonomikoa eta globalizazioa eta internet, zuk ongi aipatu duzu bezala, Mariasun, oso desberdina delako, eta oso zaila. Behar bada zailagoa, 70ko hamarkadakoa baino zailagoa, ze iruditzen zaigu ez dela zaila. Eta aldiz orduan, pentsatzen ginen oso zaila zela, oso fisikoa, oso konkretua, zehatza zelako, egunerokoa, ez? Baina gaur egun ez alda gure arazo handietako bat eskaintza, oso aberatsa, anitza, interesgarria, feminismoa, genero kontuak, baloreak eta bar, transmititzen direla gure literaturan, gure kantuetan eta bar, asko transmititzen dire, bersoetan, adibidez, bersolaritzan gertatu dena. Horrek ez aldu adierazten herri honen amets horietako bat edo hortan amesten duela, eta beraz gaur egun hori adierazten dugula, eta nik uste sorkuntza eremua oso aberatsa dela. Gertatzen dena da, zaila dela antolamendua, 70ko hamarkadan ez bezala, naiz eta kontra jarria iduri izan, ez? Bueno, hori, besterik ez, nebardura batzuk. Gogoeta oso zabala izan da, ezagit batetik hainbeste gauza aipatu diturezia esandako guztiaren itxiera bezala ere balio dezake, baina kaso zuetako batek labur bada ere zerbait gehitu nahi badu orain da igual unea. Ni justu ados nagola Jose Angelekin benetan oroar iruditzen zait askoz konplexioago eta zailago direla gaur egungo egoera ordukoa baino. Eta ordukoa oso zehatza zen, diktadura baten pean geunden, baina aldamenekoak ez zeuden. Eta ekialdeko komuniste mundua zion, hau da, zion zerbait gu gezuen den, baina gaurkoa ja da, bai, oskoz konplexioagoa, zailagoa eta ilunagoa. Ados. Ez dakit oso interesgarria iruditu zait egin duen gogoeta, eta ez dakit nik iluntasun hori ez eta inbeste ikusten. Edo egoera zai hortaz ez nahi zain hain konstiente. Nik uste dut gure artean badagola nahi bat eusteko kulturari eta hizkuntzari. Eta, pixka baikorra naiz. Eta baita sormen aberatsa ikusten du, arlo guztietan. Eta, globalizazioaren aurrean desberdintzen garela ere pentsatu nahi dut. Beti ere erroari heltzen badiogu, ez? Ezakit. Hain zuzen gauden tokian gaude, eta inguruan dazkau, ez dakizen euskaraz argitaratutako ez dakizen bat liburu, ez? Horrek esan nahi du erresistenteak iala, ez? Oraindik badago jendia euskaraz idazteko erabakia hartzen duna, edo euskaraz kantatzeko erabakia hartzen duna, eta ez bat hobi. Baizik eta jende desente, ez? Hemen ikusten denatik bintzat. Horrekin oso baikor sentitzen, ez? Eta nik askotan ikaslea izaten jo, badago jendia oraindik poesia idazteko erabakia hartzen duna. Hori marabila da, milagro da. Ez gaude horren formatizatuta, ez da? Irakurtzeko? Irakurtzeko problema izango da. Gutxienez idazle irakurle izango da. Baina, esan edetena da, pixkat, ados, gertatzen da. Hemen gaude, toki horretan precisamente da. Bakoitzak buruan dauka gauza bat eta beste batzuk. Ni pensatzen nintzen, entzuten dizut ezaten, bai, hoxe bai, ez ados. Baina nahi berriz, hitzaiten egin zenean ikusten dituen olatu emigratzaileak, gure gizartean ere nola integratu, ikusten nuen neoliberalismoak, eta esartzen ditu neurri ekonomikoak, esartzen nuen eskubialdeko olatu
tsunami hau, osea, segun, ulertzen, hitz egiteakoan bakoitza, momentu batean bestia gauza desberdinetan pensatzen dut, eta dana da posible, eta dana da egia. Baina egia da, gure gizartea ere, atakalarrian dago, zentzu hortan, migrazioarekin. Batetik gertatzen nahi diren drama horiek, horien aurrian zer, beste edikan nola integratu honea datu zenak, eta bar, bueno, baina ulertzen ez ez da. Eta euskara gure hizkuntza ere hor dago. Gure etorkizuna, gure mestizajea ondo dago, teorikoki, hoxe. Baina gure kulturari dagokionez, nik esanen nuke gaur egun ere, 70ko markadan bezalaxe, eskaintza asko zea beratsagoa, aurreratu gaudela, politikariek daramaten bidea baino. Eta egoera soziopolitikoa baino. Gaur egun eskaintza literaturan, plastikan, dauden bide anitzak. Eta ere berean, gu gara denok. Aniztasun, desberdintasun horietan, badago zerbait gu garena egiten gaituena, gu garela, eta bagarela. Baina, 70ko markadan ere berdin gertatzen zen. Nik uste memento batean konturatzen ginen, aurreratu egun dela askoz ere politikan egiten nahi ziren formulazioa, baino politikak clandestinoan, noski. Bide desberdinak ez ditugu hemen aipatuko, baina normalian askoz aurreratuago. Eta gaur egun ere eskaintza eta dagoen sorkuntzarako gogua, nahia eta joera oso aberatsa da. Baina falta zaiguna da baita ere hori dena integratzeko moduko azteko zeta bat gure etxeko jabe izatea. Bueno, gogoeta hauekin, ondo iruditza zaizuela amaituko dugu hau. Besterik gabe, uste dut egin dugula legina 1978ko garaiari behiratzeko. Gaur egun ere ekartzeko orduko ideia batzuk, uste dut ziur asko, ez dakit zailagoa den egoera agian konplexuagoa bai, zailagoa izan gabe konplexuagoa, eta uste dut ez dugula asmatu gaur egungo erantzunak ematen, baina bai argi utzi dugula gaur egungo galderak zeintzuk diren, eta askotan hori ere ez da gutxi izaten. Eta eskerrik asko hirurei, igual, hemenik 50 urtera itzein dute gaur egungo erantzunetaz eta ez galderetaz, baina hori orduan jaingo dugu. Beste plazera izan da, eta eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.